Argiaren podcastak. Ez naiz oso ona agur esaten. Adio, aio, gero arte, bueno, agur, bai, agur, laster arte. Elkarrizketa amaiezinak izan ditzaket agur esateko berbak bakarrik erabilita. Elkarrizketa amaitu eta solaskidea joaten denean ere, segundu batzuk ematen dizkiot neure buruari. Kalearen erdian, bakarrik, geldi, despedida hori gorpuzten hasi ahal izateko. Askotan amesten dut gaizki egindako despedidekin, egingabeko doluekin. Egindakoekin ere bai, baina beste leku batetik. Askotan amesten dut egin beharko ditudan dolu horiekin guztiekin. Inoiz egin beharko ez ditudanekin. Loak entzen dit honek guztiak. Gauza politak esaten hasten baldin banaiz, berba gehiegi eta marmeladatsuegiak josten ditut amaierarik gabeko esaldi korapiatu egietan. Amaierako puntu bat, despedida bat da, baina ze zaila den despedida esaldi bati amaierako puntua jartzea. Eskerrik asko gaur eta gaur arte, aldamenean izan zaituztegun hoi. Etorri zareten hoi, etorri nahi izan duzuen hoi, eta batez ere, gu hemen egotea ahalbidetu duzuen guztioi. Argiako punto guztiei, gure bizitza eroak sostengatzen dituzuen punto guztiei, eta geure gorputzei. Ahal izan dugun ondoen egin dugu hau ere. Hala egingo dugu azken hau ere. Besarkada handi bana. Egongo gara. Kristu bat baitzan, asto badago elizan. Antxe da bilatu, deboten ganatza, eta beste batela ematen duatza. Baina haren otoitzak irudi burlatza, baten usterrekabe egin du arrantza. Amen. Kaixo, agur. Kaixo. Zer modu zaudete? Aportxo bat triste esango dugu, ez? Goiana, terrorista izan zara pixka bat. Total. A ber, ematen didazuen niri, azken saiokoa, hasierako agurra egiteko marroia, mazer egingo dut. Hau, markatu eragozpenak. Bueno, kontestua falta zizuen guztioi. Kaixo, ongietorri, BTN-eko 24. eta azken saiora. Imaginatzen duzue... Igual norbaiten zada ikusten duen lehengo saioa. Izan daiteke. Ez dut uste, baina... Lasai, beste 23 dituzu kasu horretan ikusteko. Hori, ez bada nabaritu, pixka bat triste gaude urduri, ez dakigu oso ondo nolaterako den, baina bueno, azken saioa zela eta erabaki genuen zerbait berezia egin genuela, eta horretarako ekarri ditugu Euskal Herriko 2 pertsona famatuenak. Gurekin hitz egitera. Aitor Altuna eta Edurne Azkarate. Ongi etorri. Kaixo lagunok. Aupa. Zer moduz, ezagutzen zenuten elkar lehenago? Ez! Gaur ezautu geha. Bai, urtebete elkarrekin lanean, exitozko programa honetan, eta... Ta gaur arte. Kaixo, urte askoan. Ni Aitor. Azken programa. Bai. Ondore bai, no? Bai. Esango dugu, gerrego ere ekarri nahi genuela, egon nahi zuela gaur ere gurekin, baina, ezin izan dela izan, eta eskerrak, ze ez ginen kabituko maia. Esan beharra dago, Gregoni naizela, eta inoiz ez gaitu zuela ikusiko plato berdinan, hain zuzen ere, imposiblea delako. Hannah Montana naiz. Ni Hannah Montana naiz, hori da, eta Grego eta Edurne Azkarate naiz. Horregatik ezin nauzue bi aldiz ikusi, baina gero... Gero beta horrekoa jatzen duzu eta zara beste bat. Vale, bueno, programarekin hasiko gara. Venga. Eta nola hasten da gure programa? Punto. Wikipedia. Bueno, esan dudan bezala, zarete Euskal Herriko 2 pertsona famatuenak, beraz, biok daukazu Wikipedia. Wow. Hasiko gara Aitorrenetik.
garatuena, ondo. bai. Bai, ez dakit egia esan zer da honen, ere Wikipedian. Zu jartzen baldin Pentsatzet baduzu. mardula izango ala, no? Wikipedia jartzen baduzu interneten. Aitor Altuna, Wikipedia. Hmm? Agertzen da. Lankide @aitoraltuna EHU. Vale. Eta jartzen du, kaixo. Kimika fakultateko lehenengo mailako ikaslea naiz. Puntori gabe, Ez que amaiera. zein naiz ni. Ez Amaierako banaiz punturik gabe, claro. kimikako lehenengo mailako ikasle bat. Hori da, zuri buruz dagoen informazioa Wikipedian, Aitor Altuna. Orduan, erabaki dugu, asmatuko genizula, bueno, bilerreko Wikipedia mardul bat. Aitor Altuna Etxabe, Hernani. Ez dugu gurtea esango zen, dameietzaia dina galdetzen. Eskerrik asko. Soziologoa eta gidoigilea. Lanbidez, sukaldari aditua eta ikerketagile fina. Ezagutzen dugun edo dudan, pertsonarik barregarriena. Baina marikoiegia monologoak egiten hasteko. Ba, bastante osatua, denetatik dago. Ahí Egia está. esan, denetatik Zerbait dago. falta zaio? Nik gehituko nuke humila. Bai. Uso Oso naizela, mokatriz, atea da Bai. Wikipedia hau. Bai. Garrantzitsua norberak esatea humila dela. ez que nik uste naizela ezautzen pertsona humilena. Bai, ez da? Incluso ezautzen zuena zuek, Osa, uste naizela, igual Euskal Herriko pertsona humilena. Apuntatuko dut. Bai. Egia da, humiltasunaren autopertzepzio oso garrantzitsua dela. Ostras, tio, bai, eta jendea ez da, osa, jendea zero humila. Eta ni naiz asko humila, osa, oso humila. Bai. Bastante humillantea. Bastante. Bai, bastante humila. Hala, Bai. ze aizpak. Borratu ingo dut. Bai, pues alaxe naiz. Ondo. Vale, Wikipedian jarriko dizugu, apuntatuko dut. Bai, mesedez. Humila. Humilena. Na, bai. Eta orain, Edurne, zure Wikipedia, bueno, da pixka luzeagoa. Zeba izangoa, ez? Zeba izangoa. Bueno. Esango dugu. Dago zure argazki bat, oso intentsoa esango dugu. ¿Sabes? A ver. Wow. Non da? Malekoi baten bezala, no? Ah, ez Tren ibai bat. geltoki batean, eske maititut pia dut tren Bai? geltoki. Despeditzeko leku egokia. Despeditzeko. Bai. Nostalgiko Bueno, dira, Edurne espazio- Azkarate, Oion, Araba Euskal Herria, no sé qué, bli, aktorea eta aurkezlea. Hori uste nahi naiz, aurkezlearena. Aurkezlearena. Kolaboratzailea, orain. Orain kolaboratzen. Oso garrantzitsua jartzen duela, aktore eta aurkezle arabarra. Hori, kontuz. Arabarra. Bada, espada ere. Hainbat saio egin dituzu Euskal Telebistan, eta zuen lehen film luzea izan zela irati. Ah, bai? Eta Oaingoz luzea lehenengoa eta bakarra. Oaingoz. No, pixkanaka. ikasi zenuela Valladoliden, ez dakitze, Bai. Zer, Antzerkia. ez que inglesez dago gero, Pasa nintzen. Antzerkia ikasi zenuen Valladoliden, ez? Bai. zer da inglesez? Eta gero dago Academy of Performing Arts in Bratislava Akademia. Ah, Erasmus, zuk Erasmus inglesa ikasi inon. zenun, Ba, hori da antzerki eskola, baina ingelesez esatia. Ok, Erasmus. ok. Yes. Polonian egon zinela hori, no seke, bli, eta gero jartzen du, Euskal Herrira itzulera. Osea, rollo, azpigaia izango dituzela. Jartzen du bibliografia astapenak. Eta gero, Euskal Herrira itzulera. Zer Bi ditut, 50 urte? Bai, noski. Eta gero hor jartzen du, pues, txoministak, bertsolari txapelketa nagusian, aulkilokoa, bueno, gauza pila bat egin dituzunak. Earra gara Jartzen du gauza bera sarriren Wikipedian. Ez que pertsona berdina gara. Grego, sarri eta irurok. Eta gero oso garrantzitsua, lehen film luzea hitz egiten du iratiri buruz ez dakize, gero Mikel Ibarguren eta Intzarkaina aipatzen ditu formol laborategia Maginak. aipatzeko. Eta gero dago, zatitxo bat jartzen duena. 2022 urtea, emankizun berri bat zuzenduz hasi du. R. Aldarri bat bertso, izena duen proiektua. Aner penitzoian lan aintzaran eta Leire Vargas bertsoari gazteak izango dira protagonista bertan. Hori, guga horrela zure Wikipediaren parte oso Ikaragarria. garrantzitsu bat. Nire bizitzaren parte. Bi aldiz agertzen gara gainera, Bai, gero berez dago. BTN-gatik. Ez, R egin gatik bi aldiz. Osea, gero dago, zuk egin dituzun gauzak eta dago... Hori guztiak, eta egin dituzula gauza pila bat, edo nahi duzu zerbait zuk esan egin duzula, edo irakurriko ditut guztiak. Ez. Osea, lan egitea gustatzen zait, baina gehiago gustatzen zait lanik ez egitea. Orduan, egiten ditut gauza oso aberasgarri eta garrantzitsuak nire bizitzan lana ez direnak. Eta horiek ez daude Wikipedian,
Beraz, hobeto. Egin dituzun gauzetatik arroen zaudena? Wow. Buah, kriston galdera Jaio mierda. izana. Arabarra izatea. Hori. Ez nera bezaroari sobrebibitzea. Hori Oso ondo. gauza eharra da, ere bai, ez? Hortik Importantea. Atera izana, hori guai dago. Vale. Bai, ondo dago. Zerbait, hori, ez duzu zer gehitu nahi. Ez, ketxapa. Egia da luzea dela. Vale, hasiko gara programarekin, ja, serio. Azken programa da, esan dugu. Zer moduta dute honekiko? Ni triste. Nire bai. Uste nuen ezetz, baina asenez idazten sarrera eta dut, igual bazaude. Ni pixkat benetan, bai. Niri gustua handia ematen dit gauzak amaitzea, zen nik proiektuka egiten dut lan, eta ez naiz irudikatzen 20 urte gauza berdina egiten, ez? Eta orduan gauzak amaitzen direnean gustatzen zait. Baina, gauzak amaitzea kontzeptu bezala gustatzen zait, baina gauza zehatz bat bukatzen denean, alegia, kasu honetan BTN, pues ez graziarik egin, bakizu, gustatzen zait, amaiera sentsazio hori, bueno, jazta, lasaitu bezala egiten naiz, baina ez zait gustatzen ari azkena dela jakitea hau, eta ez dara bat oso ondo. Pentsatzen dut bueltatuko dela, edo datorren urtean, ez dakit, edo 10 urte barru berriro ere jendeak eskatzen duenean rock banda izango bagina bezala, itzultzea beteen eta. Igual bai jartzen. Igual dut bai, kontu, bueno. Nari jendeak beti, esan dudaren jendeari bai, BTN azkena grabatuko dugu, zer, baina azkena bultatuko zaret, eta como, bueno, printzipioz ez dakigu. Ez dakigu. Nik ez dakit, zuek bakizue? Ez dakigu. Nire buruan. Inork ez daki. Pero ez dakit. Bueno, Aitor, zu zer modu zaude? Ni, ez dena bukatzea ere ez, baina bueno, que también, kriston dramain gabe Gauza ere, okerra ez badaude, dakit, bai, esan bai. bizitzak aurrera jarraitzeu. Topatuko gara beste Bai. gauzatuta. Nekatuta gaude, pixka aleulo bat. egin ere, bakoitza bere etxean edo batera denak baino. Bai, Bai, Orduan- parranda batean topo egin, bai. afatxo bat. Bai, eta bueno, nik eskertuko dut pertsonalki egotea sare sozialetan lasai, eta ez aurkitza derrepente nire aurpegia. Ja, eta gainera eman behar diozu retweet. Noiz, ez? Nik behar dut pixka bat. Behartuta. Nik behar dut pixka bat igual deskanso bat hainbeste gure iritzia eta plazaratzearena. Ja, iritzea ematea gastatu egiten da, zen nik nabaritzen dut hori ere bai, ez? Batzuetan ez daite gastatzen bezala. Zuek, zeuek. Bai, eta bueno, gero, Agertzeaz. askotan hitz egin behar da, ez dakizun gaien inguruan, eta hori oso arriskutsua. Hitz egin dugu estetikari buruz mai honetan, Gauza gehiagiri buruz hitz egin da. Maionetan. Bai. Bueno, eske asko dakigu ere, osea. A ber, Hori egia da. Gu baino gehiago, eske jende oso gutxiak gu baino gehiago. humilki. Bai, oso, humiltasun oso. Orduan, pues bukatuko da. Hemendik aurra itzengo dute, ba. Ez Ez dakitenek. dakitenek. Informazio iturri bat gutxiago Euskal Herrian. Claro, Hori claro, da. claro. Bueno, ez dakit esan dudan, izenburua despedidak jarri diogu, ez dakit igarri den. Eta hori, orokorrean, hau despedida bat dela kontuan hartuta, momentuz. Zein da despedidekin daukazuen harremana? Askotan agurtu behar izan dituzue pertsonak eta gauzak? Zer moduz moldatzen zarete agurtzen? Nei, teit kriston garazia, como atalpillo bat egin dituzue, no? Gauza Bai. banalagoetaz. Eta gatoz baina edurnetani, eta gaude hitz egiten despedidetaz. A ber, eski azkena da, Aitor. Ja, bai, baina rollo funeral pixka, eta ez Ez, zaigu. a A ber, ver. egin zenuten programa bat pinguinoi buruz, también te Bai. digo, Ja. osea. Ni despedidekin, pues, harreman bastante ona dakatela esango nuke. Bai, osea, tokatu zai jendea agurtzea, bizirik zeguna, tokatu zai jendea agurtzea hilda zeguna, eta hilda honekin oso ondo moldatzen naiz. Osea, ez dit suposatzen, a ber, igual hori pixka friboloa gehatzea, baina ez dit suposatzen, ezer, hildako ati agur esatea. Ez dakit ze baina izen sartzen be. Ez, ondo dago, interesanta da, Beitu, ni ere hilakoekin bastante ondo. Bai. Bai. Baina, agurtzeren ekintza, rollo. Bai. Tanatoriora joan ta, Bai. nire iruditzen zait, leku bat, super hostila. Ba, nik egiten dut, Ba, gustatzen zait, nahi eta...
Osea, ez edo noren gana, ulertzen. Astean bialdi. Abordetik binkulo bat daukazu norbait despeditzea, niretzat da, importantea, eta egiten dut, eta bizitzaren parte iruditzen zait, eta gustatzen. Eta gero, pues bizirik dagoen jendearekin, nik beti daukat sentsazioa, itzuliko naizela. Hori esan behar. Osa, beti dagoela aukera bat itzultzeko, banoa, baina itzuliko naiz. Osa, beti daukat sentsazio hori, igual da nire burua babesteko despedida definitibo baten aurrean, baina beti daukat sentsazio hori, bueno, banoa, baina, osa, ez daukat inoiz sentsazioa, pues nire amonarekin azken aldiz despedituko naizela. Ez, eske bakit itzuliko naizela zure etxera bazkaltzera, como una remora. Baina gero, gauza batzuk bukatu behar direnean, ni adiez tope txarra naiz da, amorro ematen dit, ze da en plan, hori pentsatzen dut, en plan, bueno, beti egongo da aukera jarraitzeko. Da en plan, ez dakit asumitu, ez? En plan, bukatu da, jazta. Bai, ez que nire ustez da, bukatu da, jazta, ikusiko dugu ze pasatzen da. Osea, badakizu hori egiten eta uzten, en plan, bukatu da taia. Esango baietz, a ver, igual es muy de flipau, baino bai, osea... Humiltasun. Erakustaldi badakazu hemen, zuen aurrean. Bai, gero dago zatzu, pues igual zaiagoa diana, ez? Pues lagun batekin harremana bukatzea, edo... Baino gainontzean... Bai. Nik uste dut baietz, nik ere baietz. Osea, ni nahiko pesada naiz, beti naiz gauza guztiak baloratzearen aldekoa, eta horrela, eta orduan ja... pues zerbait bukatzen baldin bada, edo despeditu, edo pues ja lasai geratu naiz. Bakizu, osea, ez naiz despedida aurreratzearen aldekoa. Vale. Ulertzen, osea, ez gustatzen despedida... Momentu bat dago, zuretzat, bai, ez gustatzen despeditzea, eta gero, hain zuzen ere, itzultzea, eta berriz despeditzea, osea, jazta, behin. En plan kaletik, no? Esaten duzula, bueno, agur, besarka, zoazte bide beretik. Bai, que mal. Edo mitiko umek gurasoak agurtzen dituzten autobus geltokian, eta gurasoak gelditzen direla gero agur egitera. Ja, bale. Bale, pixka bat hortiko jana, a ber, esan duzu onak zaretela despeditzen, ez dakize? Oiana nerretan ni pertsonalki ez? Ni ez. Ni oso txara naiz. Eta horren ari dagoen urrengo galdera da, ea zein den eduki duzuen despedidarik dramatikoena. Wow. Nahi duzu, Oiana eta ni hastiko gara. Bai. Zu ideiak emateko, aber inspiratzen zareten. Zuek, nik ez daukat oso argi, Jo, nik... Gideia prestatu genuenean, okrutu zeidan oso argi, ni egon nintzen bost ikasturte pixu batean bizitzen. Eta pixu horren despedida, osea, pixuki dena, baina gero etxearena eta gure etxea hartzen kontzeptu horren despedida egin zuten egun oso gorrago, gainen hilabete bat, como ekintza ezberdinak egiten etxean, ritual moduan despeditzen joateko. Afalduko dugu, hau azkenengo aldiz. Eta egingo dugu afari, hau beti egiten duguna, azkenengo aldiz. Eta egin genuen tatuaje bat, no seke, egon ginen, como dramatismo. Baina gero, azkenengo egunetan, gure inguruko jendea etortzen zen etxera, eta ere sartzen zen... Bueno, niretzat super triste izan zen. Azkenengo egunean gainera ja bat bazi joan nirekin azkenengo despedida izan zen. Nik egin nuen harpilo bat. Super triste izan zen. Joan ginen letren fakultatera bazkaltzera pijamatan negen nuelako horrela despeditu. Pixka joan zitza egun burua. Bai, zuen gauztak pixka. Baina izan zen oso polita, eta nire gat oso loitzapen, eta orain ezagun batzu bizi dira pixu horretan, eta esaten duzu, itzuli gaitezke, horra. Baina, klaro, galdu du, ez? Espazio horrek zentzu hori galdu du, eta uste dut ez dudara itzuli nahi. Ja bukatu da. Hori da, eternamente ez despeditzaren kontua, ez? Ja, eske badakizu amaitu dela. Ja ez da berdina izango. Eta konstientea da despedida, osea, bueno, agurte erdi peina. Baita, egia da, niri ere ematen duela ez, eta ematen du doluaren kontzeptua oso lotuta dagoela pertsonen galerarekin, ez? Badibidez, eriotzarekin, edo austura batekin, berdin da, dizkide batekin, edo dena delako, edo lankide bat imaginatu lan saldatzen dela, edo horrelako kontuak ere tartean, baina nire asko gertatzen zait espazioekin
sortzen duen larrelako atxikimendua eta kostatzen dela pila bat espazioekin austurak egitea, ze gero hori bueltatzen mazara leku horretara, ja austura hori egin eta gero ez dakizu oso ondo nola kokatu, nola ez. Bueno, arraro izaten da espazioen asuntoa, borduan gustatu zait hori ekarri izana. Gero ere daude udalekoetako despedidak, igual Ez que dramatikoenak total, Segun sukaldari bezani. Ez, baina Ni una lagrimilla. Baina umetan, Eta ni begira ere bai, egiten dune arpilo bat umeak ikusten tristea gurtzen, bueno, eta eske gua gurtzen gara. A ber, baina umetan zen, literal, azken eguna da, Umetan jeikitzen gara, Negarrez. bueno, jeiki, en plan, egin dugu gau pasak, gure betzako lehenengo gau pasak, ze maltzurra garen, eta pasatzen genuen goiz osoa lurra garbitzen negarrez, gero elkarri bezarkatuta negarez, literal hortik 3 egunera elkartzen ginenean. Baina Karo, zen, eske nire garaian ez ginen elkartzen. Eta zen urte beteko utxunea, orduan oso konstiente zinen zela, como, bale, hau bukatuko da, gero egin behar ditut, beste ia 12 hilabete mundu honetan hau gabe, bizi iraun, eta sorte pixkatekin itzuli. Eta izatea pixkat antzekoa, porque inoiz ez da berdina izango. Ez que despedidari asko aportatzen dio, despedida giroak, niretzat. Osa, rollo, trenak eta ondo daude, baina tren geltoki batean, zuari zara despeditzen eta zuretzat da, como gauza bat, baina ikusten duzu mundua mugitzen inguruan normal eta ez dira enteratzen beste denak. Ni behar dut mundu guztia egotea adik ze triste dagoen, ze banoa. Osea, en plan... Zer nahiago ezue izan, trenean barruan dagoena eta badoana, edo geratzen dena agur egiten treneko... Ni geratzen dana. Ni geratzen dana, ze gero trenean, bestela da como agur eta bazoaz. Badoana igual, Baina badoana tren barrun sartuta. Bidaia bizitzeko agur hori. Egia da, Mundu guztia normalean, zui behi da. zu baldin bazara tren, gelditu dena kanpoan, gero zoazela zure etxera, eta dramatzen duzula zure etxera nahi baduzu. Eta baldin bazara trenekoa, dramatzeko daukazu, bidaia osoa, eta segun ze viaje den, izan daiteke oso luzea. Renfen bazoaz oso luzea. Bai. Segun ze gogo daukazun zure drama publiko egiteko edo ez, bat edo bestea. Eta beste galdera bat, badaude despedida pozik hartu dituzuen despedidak? Bai, batxillerra bukatzea. En plan, bien, agur, haha, berarte. Batxillerra bukatzea. Guai. Bai. Osea, despedidak ez dute zertan izan behar drama bat, zer ez? Ez dut uste. Baina ez zait asko okurritzen, Osea, momentuan poz bat zena. Bai. Netzat, bai, zoazenean beste proiektuak etortza zaitez, ustezu proiektuak beste batean sartzeko edo beste batean juteko. Venga, peina agur, baino ondo noa, ere ez goaz beti... Gaizkita ere ez gara beti hain laguna. Osa, ni adiez posten naiz gauza batzuk despeditu izanaz orain, baina momentuan tristea zen niretzat. Adibidez? Pues hori, batxi, bezala, como horko jendea, horko, en plan, kuadrillarekiko desatxikimendu mantxo isil hori, en plan, momentuan gogorra da, gero esaten duzu, toma, ze ondo pasazela baino. Ja. Baina, badagoela ez, despedidak dramarekin elkartzen zera, baina adibidez niri parrandan, momentu batean, me agobe, digo, bueno, txagun, zero drama. De hecho, bomba de humo egitea, iruditzen zait moralki apur bat desegokia, egin izan dut, despedida mota honena. Egingo dut, segurenik, baina sartzea lokalera, egotea kalean, aizea hartzen, terabakitzea etxera zoazela, sartzea eta bernera desatea, bueno, maitiak, agur, eta joatea, bueno, que alegria, osea, hori niretzako zero pena. Ja. Nik ustet ez dutela inoizin. Zu beti azkena. Bai, ez gustatzen hori itegun jendea, tio. Ni ke bomba. Bai, pegatzen dizu asko. Nega izkirutzen zait, tio. Pegatzen dizu asko. Nik abisatzen dut asko banoanean. Nik abisatzen dio pertsona bati. Eta gero, galdetzen badute, batek badaki. Bai, ez ba. Vale. Aitor. Bai. Zu zara aditua gauza askotan. Bueno. Humila ere, bai. Ontan ere bai. Bai. Baukazu ikerketa bat, pixka bat, gaiarekin lotuta egon daitekena. Pixka bat. Pixka bat bakarrik. Pixka bat lotu. Kontatiko dugu?
Bai, akizue, esan dezue, Aitor Altuna Etxabe soziologo hernaniarra. Kontua, esan zeniatenia pixka beteneko bukatuko zala eta bukaeren bueltako, despediden bueltako saio bat ingo genula. Esan zeniaten bukaerak, despedidana gaur agertu da. Horleko Ara, hor. Bai. Hori pixka gezurra. Ordu, elkartu nintzen ere ikerketa taldeakin, batzu gea ikerketa talde hortan, eta itugunean pixkat, aber nondik enfokatu ikerketa hau, eta bukaere nondik heldu ez, algen unitzein zikloen bukaerez, harremanen bukaerez, ikasturte bukaerez, kurtxo bukaerako diploman zikin horietat, algen dituen, gauza asko hartatu aditza erabilikoet. Vale. Kontua da, gure ikerketa taldean korreoera iritsi zala testigantza bat. Zabaldu genuen pixka foro desberdinetan, genmintzala bukaeran gaineko ikerketa bat egiten, eta iritsi zaigu testigantza bat. Algenun behatu beste aldea. Bai, baino ez genuen nahi, pixka serio jarriko naiz, oain arte Kriston Parrak eginen botatzen, pixka serio jarriko naiz, ze gai hau oso, asko ikutzeigu batzui, bale? Orduan, jarriko dugu testigantza, eta gero esplikatuko dizuet pixkat, zertan nola izan dan. Jarri mesez. Kaixo, azkena naiz, eta laguntza behar dut. Aitor mesez lagundu. Ez da inor maite eta ez da inor gorroto eta ez inor. Egunen kategorizazioan ikustetzea naiz hau problematizatu nahi den mesez. Egia zuleko bat zure agendan. Astelena, beti protagonista, tio. Jendea gorroto nau, eta gero atzetik, ni ez kapitalismoa gorroto du jendeak, ez Astelena. Ustezu, aste azkenak salu gaudela kapitalismotik. Oso astuna zea. Aste artea faltsua. Mas falso, asteko lehenengo izaneko luke, klaro, baina ez da bigarrena. Aste artea bigarrena. Tani, aste arte baino askoz arteagoa naiz. Behasieran dago, ni naiz erdi-erdian dagona. Eta gero, osteguna eta ostirala, lan eguna, bai, langile klasa eta nezun guztia. Langile klasa balima da benetan zebadia, eta ez, Ez dute izan astegun eta astiral. Ez ezin dute, ematuk ezin dutela. Eta gero, larumata eta igandea. Zeba esaten diogu larumata eta igandea, aste bukaera. Aste azkenak ezkutuan gaude, Aitor. Laguntza behar deu benetan. Bakitzaia izango dala gu laguntzea. Laguntza behar deu, mesedez, arren izan aste azken. Bat ez daka grazia. Ez daka. Orduan testigantza jaso deu. Karo. Abiatu deu ikerketa bat, pixkat, hartatzeko, berriro erabilikoet, hartatu. Pixka, eskaera hau, eta testigantza hauek. Karo, asteazkena zan gauza bat, nire bizitan seguna zuenetan, ez? Beak ondo adierazioen bezala, etzekala garrantziarik. Baina hau entzun da, no? Karo, berean, bai. Bai, ez zuenetan. Egia da, berez, erdiko eguna osteguna dela, ez? Da, ikusi zu osteguna, Karo, hor dago min bat, guain arte ez dana... Bai, niri gorputz txarrutze dit, Bai, aste azkena, zara azkena, baina zara irugarrena. Ja, berak erabakiko duea bera den erdikoa, ez? Claro, nahi badu bada. Gaixoa. Ordu, ikerketa bat indeu, zehatza, eta proposamen bat ingo izueu, Euskal Herri osoari. Zergatik ez. BTN-eren, argiaren komunitatearen, ze argia deno gara eta olako gauzak. Eta nire izenean humiltasun osoz, proposamen bat indegu, asteko egunei izen berri batzu jartzeko. Bale? Venga. Astelenei hemendik aurrea deituko jau asteka. Aste kapitalista, bere ustez. Iluseita bat zion kapitalismoanak, posoi jarriko dugu, baina astekaka erra ematezu izango hemendik aurrea astelena, edo bestela, aste astun. Bale? Hau, astelenetan. Aste arteak aste motzak izango ja, edo astefak, aste faltsuak. Astefa, polita da, Bai. Astefak. Aste azkenak mantenduko ditugu aste azken bezala letra larriz, hemendik aurrea ezingoa erabili letra xea, aste azkena idazteko, inoiz. Ikuste baet, noiz bait. Argian, aste azkena xez idatzita. Wow. Abildua polizia. Gero, ostegun eta ostiral, izango ja,
astegun eta astiral, Erresa. simple, Bai. bai, goatzeko erresa. Eta gero, larunbata eta igandea, ez diegu izen aldatuko. Guztiok ukitzeko buruan undi gatozen, bale? Memoria Baino, historikoa. bai, aste buru, hitza ez degula inoiz gehiago erabiliko, eta mendik aurrera dituko jau, larugandeak. Bale? Vale. Ez dagoia aste bukaerarik, Ez? hemendik aurrera izango ja, asterugandeak, barkatu, Laru- larungandeak, Larugandeak. larungandeak, Larugandeak. Dale, puntatuko. eta gora aste azkenak eta gora gu. Gora, oso. Bai. Vale. Bravo. Wow, vale. Goraste azkenak, maiuskulaz, beti ere. Eta galdera randomak egingo ditugu. Wow. A ver, Ados? Qué nervios. Galdera errandoma. Errandonak. Errandonak. Ekarri beharko genuke, berez, Martikorena. Ja, gonbidatu bat. Gonbidatu ez zala, baina, bueno, ja berandu gabiltza. Reparazek hartu dio. Baituta dago. Bueno, badakizkizue kortesiazko galderak, Bai? betikoak. Ez dituzuenak inoiz erantzun. Ez? Orduan, Aitor, zure bizitzako datu random bat. Bale, ni haste naiz. Bai. Venga. Bastante bizitza randoma, egia esan, eta datu aukeratzea ez erresa izan. Txikitan, ez galdetu zeba, osea, da gauza bat, oso randoma. Iten un klaket, Broma! baina iten un klaket, osea, nik nire txian. Bai, Zuk Nola? bakarrik ordutegi bat zure buruan jarrita. pues, ez dakit zeiten un oso ondo. Baina, Osea, ez klake da- zapatak Ez da inor goatzen, ez. Zure Baina, bakardadean. bai, Zeuzkan zure amak tako du zapata batzu. familian txaloen artean. Bai, eta, Publikoa zan, eta eh? bastante Txalo arro artean. esaten nun. Klake Eta- egiten dut. Bai, eta nire etxean zan ez eskaitorrek klake iteu. Venga, Aitor, inklake. Eta nintzen pixka como el monito de feria. A ver, pixkat, parentese artean, pero aldu, oza, izan dezake honek homofobia puntu bat, rollo, gure umeak egiten du klake, ez da marikoia. Karo. Ja. Eskeiten un klake. Vale. Osea, dakat pausa buruan. Claro, ez dakiten hau klake ver. zan. Baina, osea, nire hanka muitzezian, como magikoki, zekaten mugimendua, zala klake. Kata. Baina una pasada. Bai, pues... Zein goet. Bai, egiten batzen duen, bai. Es un don y una maldición. Hau ez zina superatu. Vale, besteok, Aitorren bizago datu randoma. Nik esango dut, dela, nik daki dala bintzat, eta humiltasunez, Euskal Herriko japo jaurtitzaile honena txistua, listua. Distantzian. Karkaxak. Gehiago da kalidadea. Estilo. Bai, Kalidadea, estiloa, Testura modua, ere, bai. eta momentua, no? nazka, Como oso momentu zehatz batutan, txak. bai, abila, esango nuke. Osea, niri Bai. gustatzen zaidan. Ez que beste ekintza bada, gaitasun bai. ezkutu bat nerea. Bai. Nek esango dut, zure bizitzako momenturik dramatikoetariko bat, zor diogula hilar bati. Alatxe da. Hola, Egin zenuen Explika negar dezake- hilar bategatik. Bai. biliar batengatik. Bai, txikia zane, oza, ez ezkala metro. Oza, zan hilarra buruan Berdea, dakazuen. txikia. Bai, borobila. Ondo. Bai, eske gero ez gaude ainondo batzutan, ez? Ja. Hausarketak hauek, bai. Beste daukazu edo? Nire oso kutra da. A ber, A ber, zoitxo bat oidaz baita. bueno, Ai, jendeak ez ama. daki. Zerrote. Aitor dela bizargorria. Hala. Bai, Bai, baliteke. dakat pixka bizarra Bai, egia. gorria puntxan. Ilea, ez, Ara. ez? Ez, pixka... Pablo Motosek Motos, bezala, baino... Bai. Baina Euskal Herrikoa. Jatorragoa. Bai, Aitor motoak. Humilagoa ez dakigu. Jatorragoa bai. humilagoa ere igual, eh? Jon Maiak ere. Jon Maiak ere, bai, pues es que gero asko gea. Asko zarete, Datu eh? randoma igual kontatu behar da. Bai. A ber, sekretu bada, baina azken saioa da, eta esango dugu.
Hemen, fokoen gatik eta brillo errarorik egon ez dadin, puntok makillatu egiten gaitu. Lehenengo saioan, gu eta gonbidatuak. Osea, gonbidatua. Kasartan, Jon Maia. Eta, hasi zen makillatzen Jon Maia, eta, bizarra utzi zion, nolabait esateko, gorria. Naranja. Eta ordutik... Ikus dezakezue programa. Argia.eu Berriro hasi BTN ikusten, ez? Ordutik, gonbidatuak ez dira makillatzen. Bada ez bada, bizar gorri bilakatzen dira. Orduan, argiak makillatzaia bilatzen du. Kurrikulumak hemen utzi, lasarte horian. Vale, eta orain, Edurne. Zure bizitzako batu randoma. Nik zein zan bar nun neria. Nahi esuna. Eskaztu intzak. Mutilagunarena, ez? Bai, eukinen novio rapero bat. Eukizen duen novio rapero bat. Novio rapero bat. Bai, entzun du. Gero eskondu izan, eta gonbiatu nindun bere bodara, eta antxe, bea ados, nire bai, hartutako erabakiakin, da, listo, Oionen. palante. Ba, Logroñon. Logroñokoa gainera. Hombre, a ver, oionetik Logroñora esan nahi dut. Ja, baina... Bai. Datu randomak. Besteok? Lapurtu zioten goia bat. Hau ez da inegia, ez dugu... Berdin du. Baina randoma bada. Ba hori da, egia ez, baina randoma bai. Bai. Eta nik, Edurne, gaur, azken aldia Edurne ikusi nuena, Bai. izan zen, kasien nuen ikusi. Zenengoen Donostian, lasai, Bai. de hecho, Lasai egi. arrazismoaren eta fasismoaren kontrako kontzentra batetik etxera bueltan. Eta han, non, agertzen den pertsona bat, oso harin, bidegorrian barrena, patinete elektriko baten. Hori daukaz. Eta hau zen, pertsona hau zen. Etxean daukazu. Mediakeko ituri kopiatu diot ideia. Bera ere patinetean ibiltzen. Bai. Zen, mentzat, ezakit. Zen, Buah, zakit, ze guai hori da ikustea. ultimate garraioa boierontzako. Eta Kasko gente eramaten duzu? disidentearentzako. Da bazio legal bat. Da, patinetea ez bitarra. Vale. Eta orduan, pues, kasko erabiltzen dut, depende. Nik ikusi batzuetan- nuenean, ez. Behar da. Ez dakit, eske oraindik ez dagoen ez oso arautua bakizu horratik Vale. erabiltzen dut. Bueno, eta barkatu, eske demuraz ez Venga, goaz ba. Zoragarri. Nik esango nuen hori, Edurne azkarate dela Euskal Herriko pertsonarik guapena ez, baina imagina bai. Urtaroak, Gureak izan maiz zuena, udazkena. Ni ere udazkena. Bai, bi Oso udazken mota ezberdina, esango nuke? Bai, ez da. Irurona ere, ondo? Zuek? Ni udazkenak, klaro. Zuek? Ni ez dakit. Ni uda berri jarri nintzen. Ez dakit zer jarri nintzen eta ez zait importa, ez du sinisten galdera honetan. Venga, Da aurrengoa. oso heiterregia. Bai, eta horoskopoa, Tauro. Ni eskorpio. Tauro eta Eskorpio. Tauro, Ascendentea bakizue. Nik ez. Ez. Vale, Hori beha inventar oso ondo baina. dago, bai. zertaz etzen nukete inoiz despeditu nahiko. Oso zaila da. Ze igual orain ez duzu nahi, baina... Ja. Bueno, baina nahi. Glutena nik igual, venga. Ados Yo qué nago, sé. ados nago. Egia da, ez Hola. gluten, egia da. Zamenik Egia. elkartasun guztia, glutena Zeliakoa, agurtu bai. behar izan dianei, bortxaz. Nik ez duken nahi, tio. Nik ere ez, bat Zuekin nator, gaude, glutena. baina... Bai, Bai. Ezin daiteke hobetu erantzun hau. Ezin daiteke. Nik esango dute nire burua azparre egiteko gaitasunaz. Oh. Eta Oso ondo dago, baitaren. ondo ere. etorren humiltasunaz. Igual, bai. Ez nuke nahiko despeditu, sekula. Ni pentsatut tatuajea adibidez, ze puta balitzake inoiz despeditu nahiko banu. Zuk tatuajea bakaz? Bai, bat. Bat, a ber, ez da oso handia baita Ez ere. da handia, eta ez dauka zentzuri. A ber, eman buelta, Edurnek ikusteko. Ai, zer da? Eske ez da... Titi bat. Bide nire bat. Daude proposamen asko, bide bat eta ilargia, Despedida baten adar metafora. bat, nola da pelotako erremontea eta pelota. Ara. Wow. Bueno, ainerren tatuajea... Bai, aurrera. Azuaizea, zertaz espedituko zinen? Nik glutena esan Ah, dut, glutena. eski barkatu asko gustatu zait. Bai. Zein da zuen BTN-eko saiorik gustokoena? Wow. Igual Elena Auriz.
Zeren, Eske guai egon zen. nire zatian behintzat, bueno, botazian, pulitu nindun. Eren hori... Paliza bat ematzen. Bai, kistona. Eta gogoz hartu non gaina. Osea, ondo pasan paliza Egon hori zen jasotzen. oso guai. Nik zau nuke zaratana. Bai. Bai. Bai, fíjate. Horra esan Bai. egin zenuen zu. Como oso ondo pasan nuen, eta bai. Nik esango dut Danelerena. Ostia, espaldi, Bai. Karo, eske, bai. Claro. Eske Hola, mutia, pentsatuta. Oian azuk? Niek ere Danelen ekarren pentsatuta, baina uste dut oso saio ona izan zela adibidez Ane Berriotxoarekin egin Bai. genuena, estetikari buruzkoa, edo Anarsuagarekin egin genuena ere hasierakoetakoa izateko oso guai egon zela. Eta bastante meme Xabier Ramonez etorri zana ona. Ostras, Bai. kistona. Bai, nik Eta berbestea gutxetxi gabe, super guai Bai, egon dira denak dena. oso ondo. Nik dauzkat programa, ez gogoratzen nola atera zen, baina oroitzapena daukat polita pirritxekin egin genuen, Aiora Zurekarekin egin genuen egia. programarena, eta Mijorekin egin genuena, agian azkena delako, baina iruditzen oso programa ona. Egia da, pirritxenean egon ginela irurok begiak malkotan. Eta nik orain pentsatuta ezin dut ez esan kanpaikadak eman genituela. Claro. Eta, oso jo, onak. baina... Eske egin indukuna Mariluzena, izan du. Onintzarena, Eta Onintzana ere oso hipogrifa, polita. osea, Bai, eske bai, egon Eta da hemen. hipogrifa oso grande, Nei gero grande. gertatu Euskararen zikintza ere egin genuen, oso Bai. guai. Ezaket esan dizueten, baina iruditzen zait programa guztitan egon naizela. Zaizu pasatu Bai, Humiltasun osoz, baina, nola, fondoa beti dan berdina, zuek ere aldetzu arropaz aldatu, pero arropa igual ekartu zuen beti gutxi gora bera. Hori da. Bai. Anerrek Hori ez da izan batere, ezik, aner se lo kurra bai. Eta, bai, Barkatu, zuek nik ez dut zatela. errepikatu luka, egon naiz begira argazki guztiak ez Nik daukat errepikatzearen luka. karpeta bat Nik bai. galerian jartzen duena BTN lukak. Ez kopiatzeko ze behin Nik egin behin duen nahi gabe. nahi gabe nahastuta. etorri nintzen eta jertxearekin egin nuen saio osoa. Pues ez da apreziatzen, tio, sentitzen. Nik egia askotan entzun itetela, Ja, Ah, claro. Eta orduan, podcasta eta bideo imaginatzen podcasta. dituzu aurreko eguneko arroparekin eta Bai. punto. Ikusi gabe. Eta irutzei beti hemen nahola. Bai, ni ere hemen bizina ez da gutxi natorre. Vale, egingo dugu remember txiki bat beste programa batekin dela Intzalkainekin egin genuen Pinguinoen Pinguinoa. programa, eta hor, Intzak proposatu zigun galdera random berri bat egiteko ez duguna berriz errepikatu, orduan azkena denez errepikatuko dugu. Vale. Venga. Horoskopoarekin, Hmm? berak proposatzen zigun asmatzeko zein zen gure seinua eta zein zen gure ascendentea txirri mirri eta txiribitonekin. Vale. Berak esaten zuen bera zela mirri ascendente mirri. Bai, ala. Bai, Ni naiz txirri ascendente mirri. Ni naiz txirri ascendente txiribiton. Nik ez dakit, Nik Eske, ascendentea matiz daukat- asko daude. Nik ascendentea daukat txirri. Bai. Baina ez dakit nahi zen mirri edo txiribiton. Edo txirri. bai. Edo, Ez dut uste edo txirri ascendente nire txirri ustez nahi Sara zenik. txirri ascendente txiribiton. Nire Bai, Ni niretzat. bezala. Nire ustez, baina enaiz inor Buah. hori esateko. Nik esan nuke mirri ascendente txirri. Neri behin amak, Bai. ama, ez entzun hau favorez. Joan ginen behin telebistara izaten hitz egitera. Makillatu ninduten, igual incluso fotoa bialiko izute punto jartzeko. Makillatu ninduten supertxuriz eta Espainiak eraman dituen gorriz. Eta nire ama bializian foto bat, ematen duzu txirri. Arrazoia izango. Motibatzen manaiz, bialiko izuen montajea txirri tani ondoan. Bai, Vale. mesedez. Oso ondo. Vale, pues aner aurrera egingo dugu. Bai, venga, ba. Eta Grego sartuko da. Grego dator. Ah, bai, Grego dator. Ala, jaina! Grego bidali dugu despedidei buruz bera ere agertzedin egitera bere programatxo bat. Eta uste dut Antartikara joan dela, ezta? Kaixo, Grego? Hor Kaixo, zaude? Grego! Kaixo! Bueno, zer modu, ze pena. Ezin izan dut hor zuekin egon. Hemen txenago, bida. Pinguino zinguratuta. Guatze zeat, ingenu ma. Intzalkainekin programa bat pinguino bat agertu zan hor. Gure onduan eta ordutik dakat jakin min bat pinguinoekiko eta esan dut, guazen pinguinoi buruz zerbait gehiago jakitea. Ni pinguinoekin erlazio zoragarri badakat, Eta etorri naiz, Antartidara. Bale, eta zure galdera randoma? Hola galdetzeko? Datu randoma. Ai, ez nun galdera hau espero. Nire bizitzako datu random, badaude, baina, mira, Mary Poppins
izan nintzen. Behitu. Ez aktore bezala. Ez. Ni, igo naiz tximinietara, tximinien kutsadura neurtzeko. Bueno, ez duzu sinustu, koño. Estetizena esan nahi, baina bakizuen nola dagoen enpresa bat, hola itxasotik gertu dagoen herri batean, tximini oso altuak, bakizue. Bueno, horko tximinitara, ni igotakoa naiz. Orduan, bida, ikusi nahi zuen pixkat? Bai, claro. Juningo gea. Hor, izena ez teua ipatuko, Ez dago berri. Taigo interesatzen. Baina, jakin dezazuen, kutsatzezun. Nik esate zuet, kutsadura zan, no, ez, bai. Hor nitzan hor goien, igo nitzan, porque, pues hori, ordu, bueno, pues, iruditzen zait datu randoman. Ordu, pasatzen naizen bakoitzeko hortik, kontatzetela dagoen inguruan dagoen guzti izateet, ni hor egon nitzan. Igual ja, hasta kansina esatean hori izateaino, bai. Baina, igual zuek etzen ekiten. Ez genekin. Ez genekin. Hor? Bai, Grego, hor, bai, hor, enteratu gara. Oso interesgarria, datua, Grego, bai. Bale, Grego, eta zer eman daukazu despedidekin nola oro harria bukatzeko? Despedida, mira, despedida ningurun, causa curiosa, porque, a ver, despedida da eta alde batetik dago, ez dakizu, denbora asko pasa dugu elkarrekin, eta ja, pues ez dakit, igual ikusiko gara, baina ez dakit espazio berdinak partekatzen ditugun, ez dakit, orduan igual ez gara, gehiago ikusiko, ez dizut ezan inoiz ez, baina orduan dakat pixkat como pena hori, ez? Aizea, oiana, baina gero ere Edurne, Aitor, a ber, ez gara inoiz elkarrekin egon, bueno, koinziditu dugu. Ala ere, despedida bat sentitzen dut zuekin. Eta hau da kuriosoa, Nora sentitu dezakezu despedida honetzean norbaitekiko, eta agur berezi bat eman nahi dioz. Pues txika, hau daukat hola ausnarketa bezala despedidan inguruan, karo, despeditu zait, despedidak dira dolu txikiak bezala, baina aldi berean dira ere, ze ondo egon gehan, ez? Eta, amaitza, porque, a ver, inoiz amaituko ez balitz, un poco, ez dakizu, ja egongo zinean, zaten, ja, bale. Orduan, despedidak daka alde polit hori, amaitzen da, eta, ze ondo egon garen. Zate izuet, 10-20 urte, hola, zuekin hemen, hilabetero gauzakiten, igual esatezu, ja, bale. Orduan, despedidak daka polita de, pena amate izunean da polita izan dalako. Orduan, jun, zein behar deu, leku askotan, bidaiatu, edo ez bidaiatu, Ja, igual pasatzen nahi naiz, ezta, erotzen naizeat. Bego lasai. Pues, Antartidan dut. Honena zara. Oso ondo, Grego. Bueno, eskerrik asko. Ai, ama. Agur, Grego, ai, ama, ondena. Arrazoia dauka, bukatzen beti. delako apreziatzen ditugu gauzak. Bai. Batzutan. Eta gero pingüinoak klaketit ez dula. Ikusitza pelikula Happy Feet? Bai. Oizan txikitan ere pelikula favoritoa. Pingüinoak klake egiten. Zinen. Ai, ama! Oain guatu naiz, barkatu. Oso polita, bai, oso polita. Happy Feet, gomendatzen dugu gabonetan ikusteko. Bale, venga, ba, ari garela despedidekin. Despedidek zuen ustez izan beharko lukete atzera ezinak. Rollo, zuentzat autotraizio bat da itzultzea agurtu zenuen zerbaitetara norbaitenganan norbaitera. Ez dut zertan. Nere ustez ez. Nik askotan egiten dut, beraz ez da dela izan. Vale. Ez dut uste, baina... Baina zure exarekin bueltatzea, idea txarra da. Ez zer Segur gertatu. ze ex den. Ja, ondo. Eta segun, no, sortartean malin badago, osea, mozten badago harreman bat edo, eta aurrengo astean malin bagaue berriro hitz egiten, pues ez ga despeditu. Osea, ez da egia despedida. Ja. Ez que egoera, beti da segun eta ze egoera. Vale, ondo. Nei A bai ber, ematen di zure ex sensazioan plan. maltratatzaiarekin bueltatzea, ez, Oro har- oso gaizki dago, bai. pero baldin bada beste arrazoi batzuengatik.
Baina, klaro, eske gertatu behar izan da, zuk esate dezuna despedida hori. Osea, zerbait desberdina egon behar da, itzultzearen sentsazioa bestela ezea despeditu. Hori da. Osea, existitzen dira despedida falsuak. Existitu behar du despedidaren. Eta existitzen da damua baita ere. Ja, bai. Eta despedida hori gertatzeko mar du, rollo, despedidan erritualizazio batek pixkat, ez? Osea, zuentzat despedidak izan behar du, en plan, deno dakigu despedida badela, egin behar dira gauza konkretu batzuk despedida baten. Ez que ni hau ez da igual oso polita gehatzen, baina naiz, como errituala eta olako, ematik kristonatzeaka, bai. Niretzat bai, Niretzat, osea, adez, negarrin berde derrigorrez. Ala, inbesterako. Derrigorrez ez, Baina eske da, segun ze despedida den. Ja. Ze despedida baina gogoratzeko pentsatzen en plan aizazu? despedida, Ja, hori da, agurtu ginen. zertan ari zara pentsatzen zu. Ari naiz pentsatzen, gaur goizean, joan dela, nire lantokitik, hilabetez bakarrik ezagutu dudan lankidea ez dela ez da nire lankidea izan 2 egunez bakarrik izan zen, eta egin du negar, ze joan da, eta iruditu zaitu oso tristea. Ja. Joan da, jubilatu da. Ez, aldatu du lan ez. Lortu bueno. beste lan bat, 15 urte eta gero, espe musu bat. Iepa! Baina, Isu bat emendik ezpe. baina bai, Baina esan dakit. dut, segun ze despedida den. Baldin bada, bueno, agur, banoa. Despedida. Barkatu. Ai, ama! despedidako polboen alde Egia edo da, kontra. erritualizazioak laguntzen duela. Eta oso ondo dagoela erritualak aldarrikatzea despedidari, Despedidentzako. minari eta doluari dagokionean. Ze, esperientzia propioz diot. Dolua atzeratzen baduzu, osea, erabakitzen baduzu ez egitea, iristen da, bale? Osea, hilabete batzu eranduago iristen da, eta gonberzara berrizoia negarez. Orduan, egin behar da. Orduan, erritualek horretan laguntzen dute, eta oso ondo dago, gainera, eriotzari dagokionean adibidez, erritualak desagertzen ari dira, edo nola bete esateko burokratizatzen, eta ez hainbeste minarekin konektatzearen zela hortatik. Orduan, ari dira sortzen erritu berriak, eta ez daukagu zerarik, eta hor utxune badago, eta hori aldarrikatu behar dugu orain. Nik, baldin bado nire klaseki eta ez badator, ez dut negara egiten. Ja. Bai. Eta gero leku egiten diola bai beste zerbaiti, oza, bere igual apxikakutra hola esatea, baina bai. Eske eskatu behar dugu. Eske daude, despedida reglamentarioak non jende guztiak edo parte hartzaile guztiek dakiten despedida bat dela, eta orduan gauzatu egiten da, eta gero daude beste despedida mota batzuk, momentuan ez dakizula despedida izan direnik, baina gerora gauzatzen dira, eta hala ere egin behar dituzu txekolanak edo doluak edo konturatzen zara despedida bat izan dela. Osea, daude, como agerikoak eta momentuan bizitzen dituzunak eta beste batzuk efekto retardado batekin datozenak. Beraz, nik nahiago zuzenekoa. Ja enteratzen naiz. Total. Eta despedida drama, batean niri nagoela. despedidaren drama asko gustan zait. Baina hori rituala da. Bai, horregatik ari naiz, eta horregatik negarra eta hori dena. Eta nostalgia. Plan, Osea, ja izan bero pentsatzen gaude, zer ez den izango. Baina nostalgia bera ere bizi duzunean a posteriori erritualaren parte da. Zera, osea, ritualak dituzte 3 fase, aurre fasea, liminala eta ondorena. Eta ondorenean dago hori ez, berregituratzen dela gizarte, arduan pues, bizi duzu min hori edo lehengoaren falta hori, esan badago Oso ondo. bangenep. Vale, eta hemen egingo dut arilkatuko dut oso ongi, ze, claro, ez da notizia bat ari garela despeditzen. Wow. Ez da edurne, ez da notizia bat, baina Txalogarria, zure trantsizioa. notizia bat zuzen Imaginatu euskan, ez zenbat da? orduan ertanik gidoia egiten, Gidoia hau eta egiten, nola arilkatu pentsatzen. A ber, venga ba, nik Bastante daukat ona- karatula bat eta guzti, Hombre, ez? claro. Ea ba, hemen dituzue BTN-eko azken albisteak. Obsolesentzia programaturik ez duen albiste batekin natorkizue. Etxe bizitzen prezioak gorakako norabidean jarraitzen du Euskal Herri osoan. Orain, ezin da ez da igorren bizi. Euskal Herrian bizitzen jarraitu nahi duten Euskal Herritarrentzat oion izan daiteke aukera gutxietako bat. Aldiz, gurean pisua erosi nahi duten ipar europearrentzat kostaldeko hiriburuak disponible daude. Bilbo, Donostia edo Baiona esateko. Mugatik besteko albistekin jarraituz,
Iparraldeari ipagalde deitzea modan jarri da Hego Euskal Herriko gazteen artean. Berriro ere modaz pasatzen ezaigun albistea da hau. Hegoaldetarrok iparraldeari kasu putarik egin gabe jarraitzen dugu eta gurea da bion arteko harremanaren igatzea. Ertzetik, ertzera jarraituz, 33 egun besterik ez dira falta All in the House Freestyle txapelketaren finalerako. Wow. Gasteizko gaztetxean ospatuko da urtarrilaren 25ean eta emozio fuerteak, kulturplan alternatiboak eta zure komfort zonaldetik irtetzea gustuko baduzu, hauxe duzu urtarriliko plan paregabea. Edo nola ere, albistegi honetan gogorarazi behar dugu, hau ez dela bertsoari buruzko podcasta. Gipuzkoako txapelketa joan zaigun honetan top bertsoa zerrendan mugimendu nabarmenak egon direla notizia txundigarria izan ziteken eta azken programa izanik datu txiki bat besterik ez dugu aipatuko. Top bertsoa zerrendako 3. postua hartu du Aner Euskitzeren Zaruzko agurrak. Saio Alkaizak 2021 batean Nafarroko txapela irabazi zuenekoa 4. postura jaitsita. Barkatu, tia. Anerrenaren aurretik jarraitzen dute 2017ko txapelketa nagusiko Irungo saioko Maialen Lujanbioren bakarkakoak eta lehenengo postuan Maritxu Norazoazek. A ber, Anerren agurra da apurtxo bat, Maritxu Norazoaz. Gauzak horrela top bertsoa zerrendaren gailurrak bertso kuirrez josita jarraitzen du. Izan ere, Aitor Altuna lankidearen argitaratu gabeko igerketa baten emaitzak dionez, Maritxu eta Bartolo elkar gustuko zuten 2 mutiko ziren eta ardo txuriarena ez dago azaldu beharrik. Ikertzailearen hitzetan, 20. mendeko begirada cis-heterotik bertsoak interpretatzeari utzi beharko genioke. Iragana gaur egungo ikuspegitik interpretatzeak kalte latzak ekar diezaizkioke ikerketa zientifikoari. Bertsotik kantagintzara igaroko gara, Benito Lertxundi musikari oriotarrak erretiroa hartuko duela iragarri du aurten. Musikarekin jarraituz, honekin itzultzaile bat beharko dut, Mikel Erentxunek Navidad izeneko diskoa atera berri du, eta abesti batean, Ahora el sueño es real, Santa está en San Sebastián. Orain ametsa egia da, Santa Donostian dago. Hitzak idatzi ditu. 5 segunduko isilunea berri tragiko honengatik. Gabonekin amaierara iritsi gara. Aurten ere aita gehienek oparitan galtzerdiak jasotzea espero da. Amonen elkarteak pijamak oparituko dituztela iragarri du eta nola ez, amek hartuko dute jaialdi guztiaren koordinazio orokorra edizio honetan ere. Azkenik, Euskal Herriko autopistak ez dituzte liberatu eta azken 366 egunetan gailendu den albistearekin amaituko dugu. Haizea arana da, urte osoan zehar izan den moduan munduko pertsona guapena. Bikaina. Latza albistegia. Bikaina. Latza. Wow. Eta honekin pasatuko gara jolasera zuzenean. Jolas badagoelako gure azken jolasa. Azkena eta ez dugu egin jolas bat, orain dela 27 Ja, programa egia da, minimo. ni kontra nago. A ber, eske ez ziren kabitzen, osea, 3 orduko programak ezin ditugu egin. Gonbidatu behar genituen jende isilagoa. G-puntok aportatuko du jolas honetan, lehenengo aldiz hitz egingo du, ez? Eta azkenengoz. Eta azkenekoz, bai. Bueno, esan behar da, Wikipedia... Argiaren podcastak. Galdera randoma. Bai, berak esan ditu. Esaten dituela, orduan agertzen da. Jolasa. Esmatuko du. Vale, jolasa esplikatuko dut. Da, motxean jolasaren izena da, norena da datu randoma. Beraz, gure gonbidatuek, 23 gonbidatuek. 24, ze programa batean 2 egon ziren. Bitan egon dira bi. Bitan? Bai, ez, baina 24. Bueno. Ze batean batek ez zuen. Nola zen? Vale. Katxinak ez Katxinaran, zuen. bai. Berdin du. Jarraitu, Datu randomak botako ditu eta guk asmatu behar dugu norena den. Venga, ia. bota. Futboleko portera izarintzen. Elena Uriz. Ane Berriotxoa. Berriotxoa igual futbol kluben, bai. baliteke. Ez dakite? Bai ez? Anari. Baliteke. Anari. Futboleko portera izarintzen. Oso ona. Ba, pegatzi Ez zu. que pegatzen dio egia da, Pegatzen dio, pegatzen dio. bai. Una zan, aizea. Ez Ane gitzen Berriotxoa. Berriotxoa futbol klub, no seke. Bai. Venga, beste bat. Katu bat daukat. Ez da oso randoma hau.
Ba, bueno, botako zuen Anar gexo suaga, bat, pegatzen dio pila bat, katu bat ukitzea. Bariteke baina ez dut Xabiera beraz Muriza. zenik. Xabier Amuriza ez dauka katu bat. Eta ez zen esaldi bat. Eta ez zuen Xabierren esango. Ba, datuan ze nama. zaila, no? Jolasa. Jolasa. Katu bat dauka oian Nik indartek. esango dut, Josu Simunek. Ez ni Josu Simunak. Ni egona izenetan hoi ez da esan. nik esango dut, Esango nuke. Yolanda Arrietak zantzuela. Beitu oso ondo. Oso jokalari honak zarete zueke. Berde Prato. A ber, berai, pasatu dut, Ez ni bakarrik a ber, egin nik dut. ez. Baina ari naiz egiten ez bai. Ez dakidala bezala, banekin. Bueno, anere eliminatua. Es que Hurrengoa. Esan duzu parte Jo, ba, hartu. esan dut oian indar. Baina, ja, ez dut Ya parte está. Despistatzen gure. Venga, horrengoa. Hau luzea da, Bizitzan gehien gustatzen zaidan gauza da, nekatuta nagoenean lasaitzeko jende monogamoaren reality mierdosoak ikustea. Igual... Izan ninteken ni? Efectivamente. A ber, nire ustez, por descarte, dira, edo ametxas nares, Danele. edo hipogrifa, edo Danele. Danele. Ez, ametxaz narezena ze... Danele, ez, orintza baita izan daiteke. Zeion maiak etzun esango. Ojo, egero jo maia sorpresak matitu. Danelek hori esan zuen? Ez dakite. A ver. Uste bai ez Danelek. Asko, Hipogrifa. reality hauek ikustea de jende monogama joaten dela, Buah. bikotekide aurkitzera eta gauza. Ez que da, aldi berean nazkarria eta rekonfortantea. Ez que benetan, Ez que bizitza gustatzen. Oso ona, oso ona. Egokio. Venga, beste bat. Arropa zintzilikatzean pintzak koloreka selikatzeko Bai. toka Bai. daukat. Bai, totalmente. Arropa Nik ere zintzilikatzerakoan koloretako pintzekin. Dudozia gogorretu. Osea, Eske. jartzen dituzula pintza arroxa-arroxakin eta urdin-urdinakin. Hori duzu. Oitet. Eta piritzen Ezin det. Venga, beste bat. Oso liburu gutxi dauzkat etxean ez direlako kabitzen apaletan. Beak. Bea Salaberri, Bai, egia da. beak esan zuen hau. Jo, ez memoria ona, Behar esan bazun. Beak esango zuen. Liburu gutxi dutela etxean. Bai. Ez ditutela 50, ez direlako kabitzen apaletan. Ya está, bukatu da. Beste bat Venga, grazioso bai. bat. Astean behin behintzat Google Photosen sartzen naiz nire argazkiak errepasatzera. Uzten ari naiz. Intzalkai. Intzalkai. Garbiki. Egia da, esan zuen. Astean, Guztiz, behin, behintzat, nostalgia Google premium. Photosen sartzen naizela. Ai, beta horrekoekin. Bai. Google Photosen sartzen naizela, nire argazkia, osea nereak, atera izan ditudan argazkiak eta bizipenak eta errepasatzera. Azken bat egingo dugu Azken edo? bat. Venga. Nostalgiaren Venga, erregina. Venga. Ez que hau berreza izan da. Beste hau ere, igual erresa izango da. Uda batez, korreosen egin nuen lan. Onintza. Esan zuen egia da. Onintzen beita. Esan zuen. Bale, azkeneko badaukau. Hala. Kanposantuan egin nuen txortan. Danel. Behin egin nuen txorta konposantu bat. Wow. Imaginatu hori guk esatea, berari guk. En plan, Hau izan zen nire lehenengo programa. bai, izan zen hirugarrena. Ba, orain dela Nire urte lan. bete gutxi gora bera. Claro, kanpaikadak, ez? Kanpaikadak eman genituen. Jo, ez Zenbat polita. titular, Asko, Eta ikusi duzu ez look diferenteak denetan. Zema lan indeune, Ba, bai. Aizue. Ba, onaino jolasa, eta onaino iaia programa, Ikusiko dugu, lehen da bizi, BTN-eren txikitako argazkia. Beitu, garagu beste BTN-en. Bertsolaritzari buruzkoa zen programan. Fondo txurikutre horrekin, increíble. Ez du leku berdina ematen horrela, Maia Ja. berdina da, jogur pila bat joten genuen. Enerreta izea batzuta etortzen ziren bazkaldu gabe eta jogurra bazkaltzen zuten. Gazteagoak zineten, Eta bihurriagoak. Ja. Eta burusoleagoak zutani. Bai, esan behar Tazak da. dauzkagu orain. Irukoa, ai ama. Nik jogur bat irabazi nun. Bi, bat finalean eta bestea irungo saioan. Dios. Ai, ama. Artista. Bueno, zer, jarriko gara dramatika eta bukatuko dugu edo bukatuko dugu eta jarriko gara dramatika? Jarriko gara dramatika, bukatuko dugu eta jarretuko dugu dramatika. Vale. Ba... Ai, ze pena. Ze pena, txika. Forest. Utziko diogu oianari azken aldiz. Bai. Esaten bere esaldi Venga, favoritoa. Oiana esan. Bueno, agurtuko gara lehenengo, hori Vale. azkena izan Vale. da.
Bueno, eskerrik asko, esan bezala. Programa hau egin dugu zuen guztioi, etorri zareten hoi, etorri etzareten hoi, eta etorri nahi izan duzuen hoi. Eta, bueno, egin dugu algenuen bezala, saiatu gara, eta saiatzea importantea da batzutan. Orduan, eskerrik asko denoi, eta egongo gara, ezakigu hemen, edo non, edo zertan, baina ikusiko gara, beste nun baiten ikusiko gaituzue. Kalean ez jarraitu, baina bestela ondo. Eta saio hau, eta aurreko guztiak, argia.eusen eta beste plataforma guztietan ikusgai geldituko dira. Baina zuek ikusi argia.eusen. Ale. Bostera maila, eski jazta. Ze politala ere, Agur. Ze politala ere, gu, prestatzen hasi ginean hau, pentsatzen gauela jende gaztearentzako programa bat izango zela, ez dakize. Gure fanak ez dira gazteak. Ez, gure fanak dauzkate 50 mar. Bai. Oso ondo dago, Dauzkazu eta eskerrik asko. Oso ondo dago. Eta ze gazte mantentze dian. Hori. Eskerrik asko zuei etortzeagatik baita ere Zuei. egunetan. Grego, zuri ere bai. Bai, zuei izen zarete oso aurkezle guaiak. Ni esker. Oso polita izan da. Eta gorkoei, puntoei. Esker, onenak. Hilko zarete jakin gabe nor diren. Esango dugu azken datu randoma, en plan, irakurri kredituak. Agur!